Labur labur esplikatuko dut zer datorren hemen. Dazkagu, bueno, lau dokumentu dira, kode deontologiko bat eta hiru dekalogo. Kode deontologikoa da dokumentu nagusia, pixka bat oinarria ezartzen duena eta jartzen ditu printzipio batzuk. Berdintasun legeekiko konpromisoa, begirunea, porque berdintasun lege asko dauzkagu inguruan, berdintasunarekiko eta diskriminazio ezarekiko konpromisoa, indarkeriare gabeko bizitzaren aldeko konpromisoa, eta pixka bat, marko bat, orokorra, nahi bada, lotura daukana edabideok daukagun ardura sozial horrekin, ez? Eta bai Albertok eta bai Izaskunek aipatu dutena, gure erantzukizuna sozializazio prozesuetan zein pisu daukagun, ez? Albertok esatezun iritzia sortzen dugula eta mundu bat marrazten duguna, ez? Deitzen dioguna iruditeriak. Jendeari daukagu kapazitatea jendeari esateko ze mundu imaginatu dezakeen eta ze aukera sartzen zaizkion buruan eta aukera berriak sartzeko eta ez da ardura txikia. Eta ordun gure gai honekin zabaldu ditzazkegun aukerak mundu bat dira. Eta horrek hori oso emozionantea da, baina kontu handiz egin behar den lan bada. Dekalogoak bestalde, sartzen ditu gero beste printzipio batzuk igual dauzkatenak lotura gehiago gure eguneroko lanarekin, emakumeak ikusgai egiteko konpromisoa, estereotipoak eta genero rolak baztertzekoa, emakumeen zein gizonen aniztasuna erakustekoa, eta kaso erantzi genezake emakume eta gizon ez diren hoien aniztasuna ere erakustekoa, eta abar. Orduan, kodeak ezartzen ditu lehentasun, bueno, zutabe nagusi horiek eta ondoren dauzkagu hiru dekalogo. Dekalogo bat publizitate ez sexistaren inguruan publizitate agentzientzat eta kazetariontzat dauzkagu bi. Bata komunikazio ez sexistaren inguruan eta bestea emakumeen aurkako indarkeriaren informazio tratamenduaren ingurukoa.